dizuegu. Gaixo, gu Abraham eta Naia gara. Eta Egiptori buruz hitz egingo dizuegu. Egipton bakarrik gizon eta emakume aberatsen semeak joaten ziren eskolara. Eta neskak etxean geratzen ziren etxeko lanak egiten. Beraien amak etxeko lanak egiten erakusten zieten. Eta semeek handitan apaisak izaten ziren. Eta baita nekazarien semeak ez ziren ikastolara joaten. Oso pobreak zirelako. Eta arrantzalenak arrantzan ikasten zuten. Eta nekazariak asko eta asko ziren. Kaixo, Juan eta Laura gara. Eta tximeleta gelari buruz hitz egingo dizuegu. Historiak ari gara lantzen eta taulak ere ikasten ari gara. eta daukagu irakasle bat oso ona. Eta divertigarria da, eta, bueno, eta oso divertigarria da tximeleta gela. eta joku asko daude eta gauzak egiten ditugu divertigarria.